Bueno, eta hirugarren aukera, berreskuratzeko, bai, hau ikusi dugu, ikastaro berri gisa berreskuratu edo igo. Gauden ikastaro horren gainean berreskuratu edo igo. Eta badago hirugarren aukera bat. Eta da, berreskuratu, baina aldez aurretik dagoen ikastaro batera. Hmm? Kasu honetan ere, bi aukera ditut. Ikastaro horrek dituen datuei gure kopiarenak edo igotzera guazen babes kopiarenak gehitu, edo matxakatu eta igotzera guazen kopia horren datuak ezarri, bai? Eta zeudenak borratu, bale? Bitako bat aukeratu eta aurre, bai?